antxokiari entzuten eta beretik emanez, ikaragarrizko sortea dugu, halako txapeldunak ditugulako. Eroriko da Bek. Goiti bera, atzean 7 lagunak. Sorbaldetatik elkarri helduta, txapeldunaren agurra 2013 urteko bertsolari txapelketako irabazlea. Txapeldunaren agurra, Amets Arzailuz. Zerutik begira daude Jose eta Manuel Mari, ziega zulotik entzuten beste euskaldun ugari. Musu bat iparraldeko berso eskolako aurrari, lagundu nauten guziak, olatz eta arreba bi, baina ni ez naiz hemen, neuk sortu utxean ari, aitarena den txapelau, eskaintzen diot amari, aurra nintzela euskaraz, erakutsi zidanari. Aurra nintzela euskaraz, erakutsi zidanari.